Euskadiko Podologoen Elkargoa. Euskadiko Podologoen Elkargoak taldean egiten duen lanak sendoagotu egiten du podologo bakoitzak bere kabuz egiten duen lana. 1987an sortu zen Euskadiko Podologoen Elkargoa, baina haren historia lehenago hasi zen. 1986an hain zuzen ere, Euskal Podologoen Elkargoa legeztatu zuten urtean. Gerora, bi elkargo sortu ziren, Euskadiko Podologoen Elkartea 1987an eta Nafarroako Podologoen Elkargoa 2002an. Horren ondorioz, Euskal Podologoen Elkargoa desagertu egin zen. 1987tik hona, Euskadiko Podologoen Elkargoa bilakatu eginda, eta gaur egun 300 kide baino gehiago ditu osasunarekin eta bereziki podologiarekin arduratu eta konprometituak. Oina, gure beheko gorputzadarren muturreko atala da. Lurrean bermatzen da, eta gure pisuari eusten dio. Gainera, batetik bestera ibiltzeko balio digu. Oinaren garrantzia, haren konplexutasun anatomikoarekiko zuzenki proportzionala da. Oin bakoitzak 26 hezur ditu, 3 multzo eratzen dituztenak, tartsoa, metatartsoa eta falangeak. Konplexua dela eta gure pisuari eusten diolata, oinak askotariko patologiak izan ditzake. Podologoak dira oinetan espezializatutako osasun profesionalak. Espezialistak gaituak dira, unibertsitateko tituludunak, eta urteetako ikaskuntza eta trebakuntzari esker, oin eta orkatiletako askotariko gaitzak diagnostika eta trata ditzakete. Podologoek ezaupide handiak dituzte beheko gorputzadarretako giza anatomia, fisiologia, biomekanika eta patomekanikari buruz, eta oinetako erradiologia, farmakologia eta kirurgiari buruz. Funtsean, podologoek 3 prozedura dituzte oina egokiro zaintzeko eta tratatzeko. Batetik, kiropodologia, bestetik, ortopodologia eta biomekanika, eta azkenik, kirurgia. Gainera, badira beste jakintza arlo batzuetan espezializatutako podologoak, hala nola akupuntoreak eta osteopatak. Batetik, kiropodologia esaten zaio azaleko eta azazkaletako gaitzak tratatzeari, hiperkeratosia, oinzolako elomak, babak, papilomak, dermatitisa, azaleko eta azazkaletako mikosia, erpurukoak. Bestetik, biomekanikak izaki bizidunen mugimenduan eta orekan, baita estatikoan eragina duten eredu, fenomeno eta legeak aztertzen ditu. Jakintza arlo zientifikoa da, eta izaki bizidunen baitako egitura mekanikoak aztertzen ditu, funtsean gizagorputzekoak. Biomekanikari eta zenbait baliabideri, presio plataformari, ibilketa banku edo korrika egiteko zintari eta abarri esker, podologoek oineko hainbat patologia trata ditzakete, neurrirako barnezolak, benda neuromuskularrak eta silikonazko ortesiak erabiliz. Azkenik, kirurgiari dagokionez, unibertsitateko ikasketei esker,
podologoek oinetako askotariko gaitzak trata ditzakete, proba osagarriak egin baititzakete diagnostikatzeko eta patologien jarraipen egokitua egiteko. Proba biomekanikoak, X-izpiak, analisiak. Besteak beste, hauek trata ditzakete kirurgiaren bidez. Erpurukoak, mailu behatzak, joanikoteak, oin erreumatikoak, tumoreak, esproiak, haur zein helduen oin zapalak. Lasterketak abiadura txapelketak dira, eta hoi baino azkarrago ibiltzea izaten dugu helburu. Helburu jakin hori lortzeko, oiz kanpoko ahalegina egiten dugu eta begien bistakoa denez, horrek ondorioak ditu oinetan. Lasterketetan, oinak lurra kolpatzen du, oso gogor kolpatu ere, eta oinak eta beheko gorputzadarrak oso estres handia izaten dute. Hori dela eta, ohikoa da lasterkariek askotariko patologiak izatea, hala nola, oinzolako fastitisa, tendinitis akileoak, estresagatiko austurak, bihurrituak, metatarsalgiak eta gainkarga lumbarrak. Hain zuzen ere, azterketa biomekanikoen bidez, podologoek jakin dezakete nolakoa den kirolari bakoitzaren oina eta lasterka egiteko era, eta horri esker, oinetako patologiei aurrea har diezaiekete eta haiek tratatu eta kontrolatu. Edonola ere, azkenean, horrelako patologia bat izatea oso estu lotuta dago lasterka egiteko oinetako egokiak ez aukeratzearekin. Lasterkari ez gain, azterketa biomekanikoei eta kirol keinuaren gaineko ezaupideei esker, podologoek jakin dezakete zer nolako patologiak izan ditzaketen beste kirolari batzuek, futbolariek, saskibaloi jokalariek, golf jokalariek, tenislariek. Euskadiko podologoen elkarteak ekimen ugari jartzen ditu martxan bere kabuz eta beste eragile batzuekin elkarlanean. Bada, hoietako bat Donostiako maratoia da. Izan ere, gorputza mugitzeko ohi baino ahalegin handiagoa egitera behartzen duten kirol proba guztietan bezala, beharrezkoa da oinak bereziki zaintzea, probaren aurretik, probak irauten duen bitartean eta probaren ondoren.